Egunon jainkoak, ETB-ko ikusentzuleok ongi etorri egibidera. Ireneo, lehen mendetako elizaren irudi haundinetako bat da. Esmirnan jaio zen 140. urtea baino lehen. Gaztetan, Polikarpo apezpikuaren ikaslea izan zen, eta berau Joan Apostoloaren ikaslea. 167an Lionen dugu Ireneo apaiz. Urte horretan, Erromara bidali zuten Liongo komunitatearen gutun bat Eleuterio aita santuarentzako. Bidaia bitartean, Marko Aurelioren jasarpenak 58 martiri eragin zituen Lionen, hoien artean Potino gotzaina. Kartzelan tratu txarren ondorio hil zen. Ireneok, Erroman ezagutu zuen orduan Justino filosofoa, kristau berria, eta sakon aritu ziren sinismenari buruz. Lionera itzuli zenean, gotzain hautatu zuten Ireneo. 202. urtean inguruan hil zen, agian martiri. Ireneo batez ere, fede gizona eta hartzaina da. Hartzain onaren zuhurtzia du, doktrinaren aberastasuna eta misiolarien garra. Herezien aurka 5 liburu idatzi zituen, baita apostoloen irakaspenaren azalpena ere. Ireneo, fede apostolikoaren erakuslerik onena da. 2. mendeko eliza gnostikoan edo intelektualen mehatxupean zegoen. Kristautasun intelektualista hori zatikatua izan arren, batzuentzat erakargarria zen. Zergatik? Sinagogatik aldenduz gero, eliza greziar kulturan zabaldu zen. Ta judutarret ziren kristauentzat neketzuen ziren Bibliako historiak eta esamoldeak. Batzuk uste zuten, itun zaharra gainditurik zegoela eta Kristo zela importantea. Ta gainera, inguru giro edo kultura helenistan errotuta bizi zirenek beste erabatera ulertzen zuten Kristoren izaera eta historia. Marzion izeneko batek muturreraino eraman zuen ideia, baina elizak ez zuen onartu jarrera hori. Ez zioten muzin egin Kristoren jatorriari, naiz eta batzuentzat neketsua gertatu. Ireneok itun zaharraren baliosoa defendatu zuen, eta eztabaidan sartzen ziren elementu guztiak banan argitzeko eginkizuna hartu zuen. Moisesen legea, profeten adierazpenak, salmoen ekarpenak eta Bibliako bestelako pertsonaiak defendatu behar izan zituen. Eta ez zuen lan makala izan. Korronte hauen osagai amankomun bat dualismoa zen. Hau da, guztien jainko bakarra, gizakiaren eta munduaren sortzailea ukatzen zutela. Eskorrak ziren. Gorputza baliori gabetzat jotzen zuten. Ireneok berriz, jainko bakarra eta materiaren ontasuna azpimarratzen zituen. Ireneok azaltzen du ez dagoela doktrina sekreturik elizaren kredoan. Ez dago aparteko federik goi mailako intelektualentzat. Eta elizak publikoki aitortzen duena guztion fede amankomun bakarra dela. Fede du norok, fedea azaltzeko gaitasuna eskura dezake, baina beti izango du gotzainaren oniritzia eta gotzainak Erromako elizaren iritzia bilatuko du. Eta eliza guztiek Pedro eta Paulo apostoloen aulkira joko dute batasunaren bila. Ireneok idazteuna jotzen du fedearen iturri nagusitzat. Apaltasunez onartu behar dugu ez dugula dena ezagutzen, eta Bibliara espiritu apalez hurbilduko gara. Ireneo esegeta handia da. Berak San Paulo eta San Juan esplikatzen dituenean, hauek beren buruari esplikatuko baliote bezala baita. Zuzara jainko bizi eta egiazkoa, zure dizdirak lurbira osoa betetzen du, baina bataz ere, zeure irudira egin duzun gizakiagan, utzi duzu zure aintzaren zantzua. Ireneok bere mariologian garatzen du San Justinok Eva eta Mariaren artean ikusten duen paralelismoa.
Jesusek ez zuela ama Virginaren gandik ezer jaso, diote batzuk, oker da biltza. Zertarako jaizten da Mariaren ganaino, haren gandik ezer hartu beharrez batzuen. Bere bizitzako xehetasun asko, Florino lagun zaharrari egindako gutunetik datorkigu. Florino fede zuzenetik desbideratu zen. Ireneok Polikarporen gandik ikasi zuen fedearekiko leialtasuna. Gogoan ditut nire maisu zaharraren sermoiak, batez ere Joanen gandik eta hau bezala jauna ezagutu zuten guztien gandik ikasitakoa kontatzen zuenean. Ireneok borroka intelektual gogorra mantentzen du, batez ere gnostikoekin, filosofia, teologia eta historia arakatuz, eskritura santua ederto erabiliz. Viktor, aita santua preseguen, ekialdeko elizak, eliz elkartasunetik bereizteko, Pasko eguna zelata eta arazo hoiengatik. Baina Ireneok argitzen dio, funtsezkoena fede bera edukitzea dela, eta ez data bat. Ekialdeko eta mendebaldeko kristauen arteko zubi espiritual eta teologikoa izan zen Ireneo. Bere izenak ondo adierazten du bake bilatzailea partea izan dela bere bizitzan. Elizen arteko elkartasuna sakontasunez landu zuen. Hau dela eta Frantzisko aita santuak Eliz irakasleen zailean ohorezko lekua aitortu dio, orain 5 hilabete. Lagunok, egibidean gaurko saioa amaitzear dagoela, hurrengo igandera arte agurtzen zaituztegu. Ondo izan. Aio.